azkarre hasiko era horrengo blokeakin zeren ez dela berandutuko zaigu bazkaltzeko. Atal honetan 7 komunikazio izango ditugu, printzipioz bakoitzari 15 minutuko tartea eskainiko digu, albada gutxiago, ez dela ez du emango demorarik orduan bukatzeko. Orduan islariei oharra, bizi ibiltzeko, argi hitz egiteko eta kasu egiteko igorri egongo dela denbora kontrolatzen. Besterik gabe, lehenengo komunikazioa Josu Balinok egingo digu, .eus domeinuaren zibersegurtasun estrategia. Eskerrik asko Alain, egunon. Super azkar juten saiatuko naiz, esan diot Igorri. Atzo bea arrasaten aurkeztu nun, da ordu erdi tardatu nun. 12 minutu azkat, así que lehenengo 5 diapoak kendu ditu dia, zuzenian. .eus guztiok ezagutzen dezue, bintzat zati hori aurrezten dugu, baina honetza garrantzitsua esan kontatzea, ze kontatzen dugunean jendea askotan harritzen da, ez du ezagutzen, ez? .eusen badago lan zati bat garrantzitsu egiten duguna, zibersegurtasunaren alorrean. Eta hain justu, iaz, hasi ginen hau kontatzen, ordenatu genuen, ekarri ditut hemen, norbaitek interesa baldin baka esku horri batzuk, oso politia da diseinua bintzat ikusi nahi badezue, hartu gero. Azkar juteagatikan. .eusen zibersegurtasun estrategia. 2014an jarri genuen, 10 urte martxan .eus, berehala konturatu ginen, eta aitortu behar dizuet, 2014an zibersegurtasunaz ez genuen pentsatu ere egiten, baina 2015erako ja ohartu ginen honek zuen garrantzia domeinu batean kudeaketan, eta berehala jarri genitun lehenengo urratsak. Duela pare bat urte ja, egiten genuen mapa guztia ordenatzerari jo genion, eta hori da orain aurkeztuko dizuedana, baina datu batzuk, hasi baino lehen, datu orokorrak zibersegurtasunarekin lotuta gure arloan. Gaur egun 15.000 domeinu baino zerbait gehiago kudeatzen ditugu guk. Horrek esan nahi du 15.000 horietan badaudela erasotzera dedikatu daitezken domeinuak eta badira erasotuak diren domeinuak. Guk konprometituak deitzen diegu hoiei edo maltzurrak, kasuaren arabera. Bataz beste, gure kasuan, domeinuen 0,3 dira, normalean konprometituak izaten dira .eusen kasuan. Maltzurrak ere egon izan dira, baina detektatu ditugu goraiz. Guretzat datu garrantzitsua da, kasuen 100% ebatzi egiten dugula. Horri ematen dugu garrantzia. Guri aikan da domeinuen sistema kudeatzen duen erakundea, aikanek kontratuz eskatzen digu jarraipen bat egitea. Guk hori baino bastante gehiago egiten dugu, estrategia oso badaukagu, usten dugu .eus kalitatezko domeinu izan behar dela, gure komunitatea zaindu da egon behar dela, eta horregatik arago jotzen dugu eta ebazpenean ere laguntzen dugu eta 100% ebazpen tasa horren bila guaz beti. Eta horretarako, hemen dituzue gure lankide diren bat erakunde, eta lankide direla esaten dudanean ez da logoa jartzen dut ondo gelditzen delako, baizik benetako lankidetza aktiboa daukagu kasu bakoitzean. Ez naiz detailetan sartuko, ez daukagu denborarik, eta estrategian zentratuko naiz. Orduan, begira, gure estrategia 3 urratsetan kokatzen da, prebentzioa, monitorizazioa eta zuzentzea. Bigarrenetik hasiko naiz, horrekin hasi ginen gu 2015ean. 2015ean monitorizaziotik hasi ginen, kontratatu genuen sistema bat, gaur egun aldatu dugu, Noruegako sistema bat erabiltzen dugu, eta arrezkeo egiten duguna da egunero domeinuen etengabeko zaintza. Zesan nahi du honek? Sistema honekin, .eus diren edo zareten 15.000 domeinu horiek, aztertzen direla ikusteko ia norbait erasotua izan den, malwareen bat daukan, phishing bat egiten ari den, edo kasu batzutan maltzurki erasoren bat aktiboa daukaten. Eta sistema honek, badukatzetikan horrelako lantresna bat eta lan ingurune bat, kasuren bat detektatzen dugunean, jakinarazten digu guri, aztertzen dugu, ziberzaintzarekin horra diez lankidetza daukagu, lankidetza aktibo bat, eta detektatzen badugu kasua erreala dela, kasu horretan ja pasatzen ja bigarren fasera, eta da zuzentzearen fasea.
zer esan nahi du honek? Bueno, oso simplea da, harremanetan jartzen gara. Hau da, detektatzen badugu UEUren webgunea erasotu egin dela, edo UEUri zerbait eman diola eta hasi dela zerbait egiten, bueno, jartzen gara UEUrekin harremanetan, eta zaigu izu jakin, hau da detektatu duguna eta hau dia evidentziak, vale? Zuzendu zazu mesedez. Eta jarraipen bat egiten zaio zuzentze faseari. Ze gertatzen da kasu gehienetan, domeinoaren jabeak ez dala jabetzen ala zelnikan, orduan, hasteko eskertu egiten du, abisua, eta kasu gehienetan ez dakiten nola zuzendu. Orduan, sartzen gara gu ere zuzentzen laguntzera. Ze askotan diago, komertzio txiki bat, elkarte txiki bat, orduan esate dute, bueno, eta zer egin behar dut, ez? Eta orduan, bueno, guk gure zerbitzu teknikotikan laguntzen diogu konpontzen. Baina konpondu arte, aktibo jarraitzen dugu. Eta gertatu zaizkigu kasuak esate dutena, jo, hau marroi bada, zuen estandarra da zibersegurtasunera ez gurea. Gure baldintza da. Ez badezu zuzentzen domeinua itxiko dizuegu. Hori ere horrela da. Duela pare bat urte erabaki genuen, hau egiten dugu, baino ez dugu kontatzen. Eta orduan erabaki genuen, gardentasuna ere behar dugu. Orduan jarri genuen martxan proiektu bat, ia funtzionatzen duen, hau gure webunean daukazu edena, zibersegurtasun behatokia izenekoa. Lehen aipatu dizuego dan, monitorizazio plataforma hori, gure webunearekin konektatu genuen, eta denbora errealean ematen du, adiez, 2008an, zen izan den eraso tasa. Bauneko 0,52an, 15.290 domeinutik, 70 kasu izan ditugu, gaur egun zabalik bi ditugu, oraindik konpondu gabe, eta detaile gehiagora jontzaitezke, ze arazo mota izan den, ze egoeratan dagoen kasu bakoitza, lurraldearen arabera banatzen ditugu, erregistratzailean arabera, datu iturriak, gure webunean dakazue jolasteko honekin, ze gaina interaktiboa da, Bizkaian, nahi dut ikusi, Bizkaian ze gertatzen ari den, edo nahi dut ikusi, spam motakoak zein diren, ezta? Jakin behintzat, iruditzen zaigu gardentasuna garrantzitsua dela jendea kontzientzia lantzeko ere eta igertzeko badagoela hori. Datuak daude argitaratuta 2008tik ona eta ikusi ditzakezue urtez urte. Hortaz aparte, hau berria da, monitorizazioaren atalean erabaki genuen guk edukia ez dugu inoiz aztertu, baino badagoela eduki mota bat guk puntu zen ez deguna nahi. Badago eduki mota asko ez deguna nahi, baina bintzat bat usten deguna kategoria honetan sartu daitekena. Esaterako hor pornografia, emakumeen aurkako violentzia, erortako edukiak, ez? Orduan, adidez, konpromisoen atala hor sortu genuen, eta horten Internet Watch Foundation izeneko erakunde batekin egin dugu hitzarmen bat, horri esker Internet Watch Foundation dedikatzen da justu hor pornografia arakatzera interneten eta jarraipen bat egitera. Orduan, beraiek daukaten plataforma gurearekin lotu dugu, eta horrek ematen digu gaitasuna .eus 15 milioietakoren baten hor pornografiarik egongo balitz detektatzeko. Hori gehitu dugu, zorionez ez dugu kasu hori detektatu horrengoz, baina behintzat bagaude horren jarraipen egiten ere, bai. Eta monitorizazio eta zuzentze lan hau egiten aritu garen bitartean, momentu batean zen, baina urrats bat aurrera joan behar gara, eta prebentzioan ere aritu beharko ginean, ez? Hau da, gertatzen denean detektatu, baina gerta ez da dila, eta danok dakigu zibersegurtasunean gertatzen dela, baina ia zer egin dezakegun ez gertatzeko. 3 eremutan lan egitera daki genuen, lehenengoa hezkuntzan badaukagu proiektu bat ja duela urte batzutatik Kaixo Mundua izenekoa, batzuk ezagutuko duzue, hau eskolekin egiten dugun proiektu bada, eskola DBH batxi eta lanbide heziketako ikasleek kaixomundua.eusen sartzen bazarete ikusiko duzue baliabideak eta bideotutorialak ematen dizkiegu eskolei webguneak egiten irakasteko, iazko ekitaldean 1500 ikasle inguru aritu ziren, webgune bat garatu zuten, proiektu oso interesgarria da. Aurten gehitu dizkiogu ziberzaintzarekin lankidetzan, 4 bideotutorial zibersegurtasunaren inguruan. Horrekin lortzen dugu, 12-18 urte bitarteko ikasleek behintzat jabetzea eta ikastea zibersegurtasunaren alorrean, ez? Modu preventiboan behintzat konstiente izan daitezen.
Tresnak eta zerbitzuak jarri ditugu martxan, hasiera-hasieratik izenperekin lankidetzan SSL ziurtagiria doan daukadate .eus domeinu guztiek, eta aurten, oraindikan aurkeztu ez dugun zerbitzu berri bat erakutsiko dizuet, hau egin dugu Holandako enpresa batekin lankidetzan, eta da webgune segurtasuna ebaluatzeko tresna bat. Gure webgunean ja argitaratuta dago ikusi nahi badezue, zibersegurtasuna talean, hemen dago webgune segurtasuna neurtu. Zer egiten dugunekin? Bueno, zu sartzen duzu ue.eus sartzen badet esaterako, bueno, eskatzen dit nire emaila, beta horreko igabe no, baina, horrein moldatzen ga. Hemen azkarri ingo du, ze 24 orduko katxe badauka, baina sistema honek 10 minutu tardatzen ditu ebaluazio oso bat egiten, bale? Kontuan izan dezazuen. Eta neurketa egiten duena da, webgune baten konfigurazio tekniko guztia harakatu, segurtasunen ikuspegitik. Eskaini nahi diegu, .eus komunitateari tresna bat, justu, bueno, webgunen konfigurazioa hobetzeko segurtasunaren aldorditik. Bueno, aztertzen du bai SSL-ren ikuspegitik, eta egiten duen analizia oso sakona da, datu pila bat aztertzen ditu, ikusten dezu hemen, bueno, ueurena oso nota hona zekan, por cierto, hainbat eta hainbat parametro, eta akatsak nun dauden erakusten dizu, ez nahi sartuko detailetan ez dago denborik, eta bigarren atala da websekaren aldetikan, hemen ere esate dizu, bueno, nun egon daitezkeen arazoak, ez? Kasu honetan, vulnerabilideek ez da aurkitu adibidez, bai outdated edo zarkitutako 3 elementu, bueno, hainbat eta hainbat gauza, bale? Bueno, sartu eta jolastu zuek. Eta azkenin, marken babesa, hau berria da, hau ez dago .eus erabiltzaile guztiei zuzenduta, hau planteatzen ari garan zerbait berria da, erakunde publiko, erakunde handiei begira, phishing kasuak ekiditeko modu bat nahi genuen martxan jarri. Zergatik, bueno, kontziente gara guztiok. Estekak jasotzen ditugu, esteka faltsuak jasotzen ditugu, phishing kasu asko dago, .eusen ere badaude, baina usten dugu .eusek duen ahultuzun bat hain justu konfidantza dela. Ni jasotzen badet, phishing link faltsu bat, esteka faltsu bat, Kutxabanken izenean, bukatzen dut, susmagarria egingo zait. Baina .eusekin baldin badator, baina gertutasuna dago, errazago erori naiteke. Horregatik, sortu dugu sistema hau, eta eskaintzen hasi gara erakunde handiei, momentu ontaina martxan daukaten laboralak, lagunarok, EITBek, jorralitzarekin eta hizketan ari gara, eta zer egiten dugu honekin? Bueno, adibidea daukazu hartzen dugu domeinu bat, osakidetza.eus, eta garatu egun sistema baten bidez, osakidetza hitz horrek izan ditzaken aldaera posible guztiak sortzen ditugu. Aldaerak karaktere kombinazioekin. Horren ordez, 0 erabiliz, edo hiztegia erabiliz, 4 hizkuntzatan hiztegiak sartzen ditugu. Bueno, hainbat eta hainbat variante erabiliz, osakidetzaren 7.000 aldaera desberdin sortzen ditugu, eta 7.000 horiek guk gure sistematik ateratzen ditugu. Horrek esan nahi duna, inork ezin ditula registratu erabilera maltzur bat emateko. Adibidez, EITB-ren kasua daukat oso gogoan, orain dela gutxi landu dugulako, EITB-ek 38.eus domeinu ditu, eta 200.000 aldaera sortu dizkegu, eta 200.000 aldaera atera ditugu sistematik. Hor sartzen dira baita ere karaktere zirilikoak eta horrelako alfabeto arraroak. Honekin ez du esan nahi egunean lortuko degunikan hau ekiditea, baina bai usten dugu bintzat, muga bat ezartzen ari garela. Eta, hau arrokeri bada, kanpoan esaten digute .eus badala erreferentzia bat domeinuen munduan zibersegurtasunaren alorrean, eta nik benetan ustez baiet, gaur bertan, atean korrika Istanbulera goazelakoan bilera ditugu, eta guk hau orkesten dugunean guztiek esate dute inork ez du hau egiten. .comek ezin du egin volumen handi egia duelako, eta beste batzuk ezin dut egin, ez direlako komunitate domeinu bat, ez daukate ikuspegi hau, ez? Guk egiten dugu, eta arro gaude. Así que kontatzen dizuegu. Eskerrik asko.
hortxe. Bueno, urrengo hitzaldia Gorka Juliok eta Matxin Solisek eskainiko digute. Denbora utziko diet, betxatai atzeko. Bueno, beraiek torrekua eraikinari buruz hitz egingo digute. Teknologia libreak ekonomia sozialaren ikuspegitik sortu, sustatu eta saretzeko laborategia. Nahi duzunean. Kaixo, egunon guztioi, eguerdion guztioi. Gu Matxin eta Gorka gea, Taraios kooperatibako kidea gea, eta ni ere bai Tex elkartearen izenetik nator. Eta, lehenik eta behin eskerrak eman UEuri hemen egoteko aukera eskaintzagatik, eta, proiektu hau aurkezteko aukera eskaintzagatik. Lehenik eta behin, zer da torrekua eraikina? Saietuko gea 5 minutu hauetan, ez? Aurkezten zer den gure torrekua proiektua. Lehenengo hasiko gea, azaltzen nondik datorren torrekua eraikinaren proiektua, bale? Torrekua da eraikin bat, gero azalduko dizuegu zer den eta nola dagoen antolatuta, baina Tex elkarteak du orain kudeaketa, eta zer da Tex elkartea? Tex elkartea duela 3 urte sortu zen elkarte bada, hor ikustetu zuten kooperatibek hartze dute parte elkarte horretan, Abaia, Bikonet eta Talaios. Eta zein da Tex elkartearen funtsa edo zein da bere asmo soziala? Kasu honetan, teknologia libreak sustatu eta bultzatzea, eta beti ere ekonomia sozialaren ikuspegia hartuta, ez? Tokikotasuna eta erreferentzialtasun hori hartuta. Azkenean, gure konpromisoak Texen aldetikan, diamen ikustetu zuten hauek, azkenean ekonomia sozialera aldatzaia bultzatzea, interes ekonomikoen gainetik, bizitzak erdian jartzea, elkarlana, horregatik gaude hainbat proiektu sartuta Tex elkartean eta zabalduta gaude gehiagotara ere bai, teknologia libreak, hau da gure erreferentziazko puntu bat, teknologia libreak sustatzea, gero bai lekukotasuna, elkarte hasi zen gure eskualdean, Oarsoaldea eskualdean, horregatik lekukotasuna, eta saiatzen gea gure eskualdeko behar eta asmoei erantzuten, baina naiz eta Euskal Herri osora gero zabalduta egon ere bai. Eta gero, sormena eta ezagutza, horiek sustatu, partekatu, eta azkenean gure ekosistema libre eta sozial hori bultzatzea den asmo horrekin, ez? Orduan, gure helburua Tex elkartearen asmo nagusia, da orain azaldu dizuedana, eta azkenean da hori, teknologia libreak ekonomia sozialaren ikuspegitik lantzea eta horiek sustatzea, eta horretarako egiten dugu lanketa da azkenean interkooperatiboa, komunitarioa, tokian tokikoa, eta harremanta proiektuak erdigunean jarriz, horiek bultzatzea. Hori oso ondo geratzen da, atal teorikoan oso polita geratzen da, eta orain arte lanean egon gea gure eskualean edo bakoitza bere kooperatibaren bitartez, eta orain urte honetatik eta errenteriako udaletxearen laguntzarekin eta kolaborazioarekin batera, dakagu torrekua eraikinaren kudeaketa. Hor ikuste duzun eraikin moderno hori da, batzuk agian ja egon zehazte, ikuste dituz hemen batzuk ezagutza ez dutena eraikina, eta bestela, hemendikan jaurrera gonbita espazioa bisitatzeko. Zabali dago torrekua eraikina, de hecho hor ja proiektu batzuk gaude lanean, eta torrekoaren asmoa da, aipatutako gure asmo, elkartaren asmo eta helburu guztoiek aurrera eraman ahal izatea. Ikusten zuten bezala, torrekoa eraikinak 4 solairu ditu, eta nahiko espazio handia da, eta gertuko egin nahi dugu ere bai herriaretza dugu. Orduan, gure helburua da, eraikin horretan, helburu hauek aurrera eramana izatea, eta bertan egite ditugun ekintzak, edo egin nahi ditugun ekintzak, dira hauek, proiektuak sustatu, aukera eman proiektu egoiliarrei bertan egoteko, aurretik aipatutako teknologia libreak eta ekonomia sozialarekin lotutako gaiak aurrera emateko, hitzaldiak, formazioak, batzarrak, bilerak egite ditugu bertan,
Eta, gure asmoa da, izatea espazio ireki bat, kolaboratiboa, eta, laborategi moduko bat bai sortzea. Eta ja bukatzeko ere bai. Esan dugu lau solairu dituela, 0. solairua ez dugu okupatzen, dago kazetagune bat, bai? Baina beste 3 solairutan helburua da zuek ulertzeko, lehenengo solairuan hor nolabait mai beroak edo egongo dira. Hau da, denbora batez lan egin nahi duten proiektu edo enpresa edo danalakoentzako espazio bat. Ez dute zertan enpresak izan behar, bai? Aldi berean ekonomia soziala eta teknologia libreak elkartu nahi ditugu, batzuetan izango da ekonomia sozialekoa gehiago, eta beste batzutan teknologia librekoak, eta beste batzutan proiektu frikiak, bale? Urrengo solairuan gaude nolabait bertan lanean ari garen proiektuak, kooperatibak edo elkarteak. Hau da, etengabe bertan gauden espazioa. Dazkagu zenbait baliabide, ordenagailu, teknologia han erabiltzeko, edifizioak berak izango du data center txiki bat erabiltzeko eta eskura han dagoen jendearentzat, eta baita gifinetei lotutako konexio azkar bat, esperimentaziorako eta laborategi bezala ere baliatu dain. Eta azkeneko solairuan daude bilera gelak eta baita ere areto bat erabiltzeko, formazioak emateko, ikastaroak emateko, eta bar, eta bar. Gure helburua zein da? Dira, aliberean, ekonomia sozialeko enpresa horiek sortzea, proiektuak erakartzea eta proiektuak bertan egotea, ikerketa edo hezkuntza sistema dagoen eragileekin ere parte hartzea, bertan proiektuak eta ikerketak edo praktikak ere egiteko aukera emateko, eta orain ari gara, oraindik ez da inauguratu benetan, baina ja ari gara gauza liatzen. Eta momentuz, ari gerana da, pixkat kanpoko referentziak ekarri nahian. Gu ere, nolabait, senidetua gaude Kataluniako beste hainbat proiekturekin edo hori egin nahi dugu, adibidez badago proiektu oso interesgarri bat Bartzelonan, deitzen da kanodromoa, eta gure antzekoak dira, eta horrelako proiektuekin nolabaiteko harremanare sustatzera goaz, baina momentuz, eta oraindik ere, torrekua iriki ez denean, ja, ekarri nahi ditugu zenbait referentzia, eta bi ekitaldi hauek antolatu ditugu, 15ean hainbat eragilerekin, torrekua hainbat eragilerekin kolaboratzen du, ezkerreko atalean ikusten zuen hori Euskal Herria digitala izeneko ekimen batekin kolaborazioan dago, eta tailer digital, autodefentsa feministarako tailer bat antolatu dugu, eta baita ere Simona Levi ere etorriko da, digitalizazio demokratikoaren erronkak zehatzeko, lantzeko, eta aldiz, beste hainbat eragilerekin, tartean UEurekin ere, bereziki HDG gunearekin, ari gara komunikazio libre bateran transizioan izeneko ekimen bat sortzen, kanpoko referentzia batzuk ere ekarri nahi ditugu, fedibertsioa, komunikazio librea, eta aurreko urtean abitu genuen lanketa baten osteko, bigarren txanpa bat, eta hau dena torrekuan ere gertatuko da, ez bakarrik torrekuan, baina torrekuan ere. Baina, galderak egongo dira seguruenik, eta galderen tartea da garrantzitsuena kasu honetan, baldin makazu ideiarik, software libreko proiekturik, ikerketarik, gure adimena, kasu honetan, gaurko eguna zen adimen artifiziala, gure adimen, nolabait, adimen humanoa izango da, eta hori ere hurrengo urteko erronkatako bada, hau da, torrekoa bihurtu nahi dugu pentsatzeko espazio bat, baita ere teknologia eta filosofia elkartzeko espazio bat, hitz egiten ari gara EHUko zenbait eragilerekin, baita ere Mondragoneko hainbatekin, eta filosofiako hainbat pertsona konkretuekin, eta nahiko genuk ere Euskal Herritik pentsatutako teknologiak ere pentsatzeko espazio bat izatea torrekoa. Eta azkenean, ja gonbidapena, badakizue jende guztia daki festa gustatzen zaizkidala, hau ez daki festa bat izango den, baina ate irekietara gonbidatzen zaituztegu, 22an 12an, han irikiko ditugu bateak, jada martxan dagoen proiektu bat, baina orain sozializatu nahi dugun proiektu honetara. Listo. Naiara Aginako, hemen zerrenda luze daukat, Olatz Arbelaitz, Borja Calvo, Iñaki Intza, Itziar Irigoyen, Elena Lascano, Alexander Mendiburu, Usue Mori, Olatz Pérez de Viñaspre eta Ana Zelaia. Danak uste dut ezaretela igoko, ez? Kontrolele, ez? Venga, zuena da hitza. Kaixo, Usu eta taldetik Usu eta ni Borja etorri gara, eta egia da, nire zatitxoa zan nolabait kontatzea zer dan, ekimena jarri dugu, ez dakik deitu, ideia, ekimena, proiektua, ez? Usuek kontatuko du
orain martxan daukaguna dala proiektu bat, baina nik motivazioa kontatu nahi nun, eta neuzkan gauza asko prestatuta, denbora gutxi dago, baina egia esan, nik uste dut testu ingurua ja jarri digutela perfectamente. Orduan, oso azkar jungo naiz. Alde batetik, Mikelek oso ondo azaldu du, ez? Ze bilakara izan duen, bera zentratu da nolabait hizkuntza ereduetan, baina adimen artifizialean orokorrean hori izan dugu, ez? Ni hasi nintzen tesi egiten hemen fakultatean, ondela 20 urte, eta etzekoen zer ikusirik gaur egun daukagunarekin. Eta sentsazioa nolabait, eta hau da motivazioa behintzat personala, izan da nolabait galdu dugula, edo azkenean adimen artifiziala zen gauza bat garatzen zena testu inguru akademikoan, helburu konkretu batzuekin, eta erabakitzen genuela geuk, norutz bideratu behar genuen, eta gaur egun gehien bat edo gravitate zentroa da enpresa hundietan, galdu dugula, nolabait hori. Eta ez noa esatea horren kontra gaudela, hori ez da ideia, baina ikusita ze baliabide eta zenbat indarra dauden alde batean, pues, pentsatu dugu gure aldetik eta fakultatean, unibertsitate publikotik, egin behar duguna da, tiratu bestaldera ere, konpentsatzeko. Hau da, lerrokatzen gara ointxe bertan izan dugun beste proiektu hauekin. Eta guk, hasieran nolan nundik hasi, planteatu genuen, eta helburu batzuk sortu genituen edo pentsatu genituen, hor dituzue, baina igual laburtu daitezke askoz sinpleago esan da, bultzatu nahi duguna da, nolabait, eztabaida kolektibo bat adimen artifizialen inguruan. Asko hitz egin da hemen, teknologia bat dela, eragina handia izango duela gizartean, aldatuko duela gizartean, de hecho aldatu duela gizartea, eta horregatik gain justu da garrantzitsua, nolabait guztion artea erabakitzea, zer egin nahi dugun, zer egin behar dan, honekin norutz bideratu behar dan, zer dan garrantzitsua, garrantzitsua da parametro gehiago edo garrantzitsua da zaintzea beste gauza batzuk, hau da, ze eredu nahi dugun, estatu batuetakoa, Txinakoa, Europan bere zailtasunekin eta bere zeakin, eta nolabait hori bultzatu nahi dugu, baina lehenengo gauza behar duguna bultzatzeko hori, eztabaida horretan egon behar da mundu guztia, ez bakarrik gu ikuspuntu teknikotik, mundu guztia egon behar da. Baina horretarako, hori guztien zuen, nolabait alde batetik gizartean dagoen irudia eta hain justu hitzaldian ere galdera egonda, zenbat dakizue zer dagoen benetan ChatGPTren atzean, hori importantea da, bestela ezin da eztabaidatu, jendeak ere, kaleko jendeak ulertu behar du ere, adimen artifiziala, hizkuntzaren ereduaz aparte, gauza asko diela eta onura asko ekarriko dituela, eta bestaldetik, esparru bat nun elkartu jendea eztabaida hori sortzeko, arlo guztietatik. Eta hori da, hain justu martxan saiatu garen egiten hemen unibertsitatean, Azteko fakultatean elkartu gara, hor ikustu zuen, 10 ikerlari, batzuk hemen daudenak, talde ezberdinetakoak, ja hasi gara aniztasun horrekin, apurtu ditugu taldeak, ikerkuntza taldeak, eta nahaztu ditugu. Eta, oin usuei emango pasatu giotitza, bera kontatzeko, ze jarri dugun martxan lehenengo pausu moduan bakarrik. Borjak esan du bezala, lehenengo pausua izan zen fakultateko jendea biltzea, hontan interesa eukitzezakeen jendea, baina esan du bezala, asunto hontan jende ezberdina hon behar dugu eta ez bakarrik arloko teknikoa nolabait. Eta orduan, ziginan pixka bat pentsatzen, ze gauzetan nahiko genukeen inziditu, ze gauzetan nahiko genukeen lan egin. Eta, saiatu ginen olako diagrama bat egiten, eta egia esan denbora pasada, eta egia esan nahiko jarraitzen dugu nahiko vigente. Orduan, hiru arlo nagusitan nahi dugu nolabait bideratu gure lana, lehenengoa izango litzateke, teknologia bera, izango zen pixka informatikaren ikuspuntutik ze gauza egin ditzakegun, ze gauza landu ditzakegun, sortzen ditugun sistemak justuagoak izateko, transparenteagoak, eta alde hortan lana bultzatu, baina gero ukiko genuke bigarren bloke bat, izango litzateke beste arlo ezberdinetako jendearekin teknologia horien erabilerak nolakoak diren eta nolakoak izatea nahi dugun lantzea.
Orduan, bueno, hor arlo ezberdinekin gaude hartu emanean, gero pixkat gehiago zehaztuko dugu, baina bueno, pues, planteatzen dugu osasuna, hezkuntza eta beste hainbat arlo. Eta gero dago beste bloke importante bat dela teknologia horiek ze eragina daukaten. Bai? Eta hor planteatzen dugu erlazioa, bai filosofiako jendearekin, bai zuzenbideko jendearekin, soziologiakoekin, bai. Orduan, horrekin pixka bat hasi ginen forma ematen, ze jenderekin nahiko genuen hartu emana izan. Noski aldi berean daude beti 3 ardatzoiek, bai, elkarlana nahi dugu sustatu, denok parte hartzea elkarrizketa hontan, gero gizarteari komunikatu nahi diogu egiten ditugun gauzak, eta gizarteari komunikatu nahi dugu adimen artifiziala zer den, eta nola dagoen egoera, eta formakuntza ere pixkat espezializatuagoa arlo ezberdinetan. Orduan, bueno, gauza guztietan bezala, dirua zerbait behar genuen, orduan, lehenengo pausu bezala, eskatu genuen proiektu bat diputazioan, eta bueno, hori izan da pixka bat abia puntua, horrekin hasi gera pixka lanean, eta gero puntualki ere, Enlight eta beste toki batzuetatik lortu dugu finantziazioa. Orduan, lehenengo pausu hontan, gu unibertsitate entornotik gatoz, orduan gure metodologia zentratzen da asko ikasleetan. Orduan, planteatu genuen metodologia nagusia izan zen ikasleen bidez elkarlan hori hastea. Orduan, fakultate ezberdinetako ikasleak praktiketan hartzen hasi gera, eta tutore bat edukitzen dute informatika fakultatean, eta beste bat jatorrizko fakultatean. Orduan, bakoitza bere arloan, adimen artifizialaren inguruan, oso mota ezberdinetako gauzak hausna hartzen eta ikertzen hasi gara. Orduan, momentu hontan dauzkagu ezakit, 7 ezakizema praktika, bizika galduta nago, dauzkagu 2 informatikakoak berezkoak, eta gero, ekonomia enpresakoak, filosofia, hezkuntza, soziologia, zuzenbidekoak, eta, etorkizunean, espero dugu gehiago zabaltzea. Eta, aldi berean, praktikak bultzatzeaz gain, beste motatako ekimen batzuk ere antolatu ditugu. Urriak 7 antolatu genuen workshop bat zuzenbidekoekin, adimen artifiziala eta gaur egungo legislazioa eta horri buruz hori lantzeko. Abenduaren 12an filosofiako jendearekin antolatuko dugu beste ekintza bat, goizean ikasleentzat izango da, informatika eta adimen artifizialeko ikasleak elkartuko ditugu filosofiako ikasleekin, eta arratsaldean publiko orokorrera irekita egongo den workshop moduko bat. Urtarriletik aurrera ere, beste zuzenbidekoekin beste ikastaro bat ere planteatzen dugu, eta aurrerago hezkuntzan ere ideia daukagu antolatzea nolabaiteko kurso bat edo irakasleentzat. Eta, hau izan dira lehenengo pausuak, eta nondik jarraitu, guk ere daukagu oso argi egia esan, bai daukagu argi zertan jarraitu nahi dugun lanean, ezakigu oso ondo ze forma emango diogun oraindik. Oraintxe hori proiektu horretan enmarkatu dugu, baina gure ideia izango litzateke hori pixka zabaltzea eta beste forma bat ematea, adibidez igual unibertsitate gizarte gela moduko bat edo horrelako zerbait sortzea. Eta hori da ondare, eskerrik asko. Hurrengoa Asier Urio izango da. Izenburua da adimen artifizial sortzailetik haratago. Eguerdion, mila esker aurkezpenagatik, Nafarrotik nakor, Nafarroko Unibertsitate Publikotik, eta pizka bat orain izan dutenaren hildoan, adimen artifiziala gehiago da, ez bakarrik sortzailea. Nire abia puntua, ikusin duenean jardunaldiaren izena, izan zen horrelako zerbait. Orduan, laburtzen dut guztia honekin. Adimen artifiziala bada hau baino gehiago. Orduan, ez dakitza ikuspuntu dudan ni, nago haserre munduarekin zeren orain dela urte bat hitz egiten da adimen artifizialari buruz, orain dela 2 urte esen ezagutzen, eta hori, laburtzen aldut horrekin, eta joa esertzen aldnaiz. Eta hau ikusita esan nuen,
Baina zer egiten dut? Etortzen naiz eta kontatzen dut adimen artifizialen historia zenbat gauza gertatu diren, pues ez dakit, egiten zidan pizka bat aspergarria. Sakonduko du teknika ezberdinetan, pues pizka bat ere, ez dakit, zergatik batzuk ez. Eta esan, bueno, pues, adimen artifizial sortzailea asko ikusten dugu orain, sortzen ditugu gauza asko, irudiak, testuak eta bar, baina badaude beste teknika ezberdinak benetako aplikazioekin. Bueno, aukeratuko ditut horietako batzuk, eta erakutsiko dut nolabait gehiago dagoela. Ez? Orduan, bueno, pues adimen artifiziala bada eremu oso zabal bat, haren barruan daude sare neuronalak, gaur egun bai dutela kriston garrantzia, eta haren barruan ere pues, sortzailea. Orduan, pues hemendik aurrera, definizio gisa, ez adimen artifiziala, egoten dira asko, niri gustatzen zait, urrengo, prozesu bat gizaki batek egingo balu, adimena behar duela, esaten dugunean, pues makina batek egiten badu, orduan makina horrek adimen artifiziala edo erabiliko luke. Ez pizka bat esateko zer den adimen artifiziala edo zer ez den. Egia da, denbora aurrera pasa ala, ohitzen gara gauza batzuk ikustera, eta esaten dugu, hau da adimen artifiziala, jakintzat ematen dut. Baina, bueno, orduan, orain emango ditut adibide batzuk, gero nahi baduzue bukaeran lagundu edaman besteren bat edo horrelako iritziren bat, aukeratu ditut batzuk, daude askoz gehiago, astu zait sartzea bat, banuen buruan, baina justo bidali nuen aurkezpena, eta ez nuen sartu, eta garrantzitsua da, gero esango dut. Eta, bueno, pizka bat, oinarrietatik azteko, adimen artifiziala ezagit funtzionatuko duen ikasi dugun asko, lehenengo mailetan ikusten ditugu bilaketak. Egin nola egin bilaketak, espazioetan, ez dakiz zer. Oso famatu bat da, aizarra. Eta bilaketa hau, ikasten dela, eta da algoritmo bat, eta badirudiez erretela, non erabiltzen dugu? Bueno, pues, ez dakit egunero, baina askotan erabiltzen dugu, mapak erabiltzen ditugunean, nola joan leku batetik bestera. Kasu honetan jarri dut adibide real bat, Organic Maps da aplikazio bat OpenStreetMapeko datuak erabiltzen dituena, eta badauka ibilbideak sortzeko aukera, eta erabiltzen du algoritmo honen variante bat. Bai, non gehiago? Hau, igual pizka bat frikiago, bideo-jokoetan. Bideo-jokoetan personaiak mugitzen dira leku batetik bestera ere, kalkuluak egiteko horrelako algoritmoak erabiltzen dira. Bai, izan ere hau da Godot motorra, eta badauka funtzio bat, ja ez dugu kasi ez da pentsatu behar. Hemen dikona eta kalkulatzen du bidea. Eta bilaketekin ere jarraitzeko AlphaZero edo AlphaGo segurazki ezagutzen duzuen, nola egon zen gerra bat, edo horrelako ikerketa prozesu bat, sakea irabazteko, hori lortu zen Deep Bluerekin, eta bar, eta orain dela urte batzuk, AlphaZerorekin lortu zuten irabaztea Go jokuan, dela askoz komplejuagoa. Zer erabiltzen du? Alde batetik, lehen esan ditudan bilaketa mota batzuk, zuhaitzak, eta ja, nahazten dira ere hemen sare konvoluzionalak, sare neuronal sakonak. Eta pizka bat honekin lotuta, eta hau da falta zaitan diapositiba, eta gainera polita da, aukeratu ditut ere, ikusten ziren gauzak, enpresa berdinak, DeepMindek, sortu zuen, orain dela urteak, baina joan da hobetzen, esango dut, orain aterako izena, AlphaFold, bai, AlphaFold. Eta honekin, gai izan ziren, jakiteko proteína, aminoazido sekuentzia batetatik, ze egitura izango zuen proteína. Hau, enpresa asko handitu da, eta izan ere, ikerketa horrek hain garrantzitsua izan zen, ze aurten eman diote novela egin zutenari, Hasabiz eta Jamper, eta beste novel bat, hau zen kimikakoa, eman diote ere, Hopfield eta, nago izenekin, eta Hinton, mila esker, sare neuronal hauek asmatxeagatik, populazioatxeagatik, edo lo que sea. Orduan, hau tradizionalagoa, eta ja kasi mendik aurre esango dira sare neuronalak, baina, zer gehiago egiten da adimen artifizialarekin? Adibidez, Nafarroan, Augustan zait delako benetako aplikazio bat, osasun bidean, badute retinopatia diabetikoa aztertzeko tresna bat. Pasatuko dut. Antza denez, ez naiz oftalmologoa, ez dut tresna garatu, diabetikoek badute arrisku bat, zainetan arazo txiki bat izateko, komplikatzen aldela, eta bar. Normalean, honek eskatzen du, oftalmologoak, irudia ateratzea, gero aztertzea, eta bar.
eta egin zuten zerbitzuan bertan, irudi asko aztertu, eta sare neuronalen bidez, egin zuten programatxo bat, eta orain, badute aukera, bueno, hau da, historia klinikoa, suposatzen dut, nik aurtu nuen irudia, eta hemen markatuta dagoena esaten du, paziente bakoitzari, ea aholkatzen zaion edo, pues bueno, sakonago begiratzea, lehenengo adibidez dauka 9%, ulertzen dut ongi dagola, eta hirugarrena dauka gorriz. Orduan, segurazkin merezi du gaixo horri, pues, arreta handiago ematea hau begiratzeko. Vale? Bueno, baditu detaile pizka bat gehiago, baina, bueno, ez da beste erabilera bat oso interesgarria, zen arintzen aldu medikuen lana, eta batez ere, markatzen aldu, begira, honekin hasi, ez? Edo hau batez ere begiratu, ez du esan nahi besteak ez dituzula begiratu behar. Eta, pizka bat ere, osasunaren munduan lotuta, hau ban nuen bideo, bueno, ez nuen, baina ikusi dut bideo bat, baina ez nuen aurkitu gero, ordenagailu burmuin interfazearekin. Hemen dago alde batetik seinalaren prozesuamendua eta zen jatzen da, bueno, txano bat bezala, edo elektrodo ezberdinak kasu honetan burmuin ez invasiboak, eta seinale hori guztiak aztertuz, bueno, saiatzen gara ikusten ea zer nahi duen egitea, kasu honetan sujetoak, ez? Eta kasu honetan adibide hau, nire unibertsitateko batzuk lan egin zuten pizka bat hobetzeko, eta helburua zen ikustea behar nahi zuen mugitu esku bat eta bestea, hori maila akademikoan, baina epe luzerako helburua da, pentsatu, mugitu ezin ez den pertsona bat, egoten aldela bazkaltzen, eta hori zen bideo polita, baina ezin izan dut ekarri, eta orduan besterik gabe bere buruaren pentsamenduarekin, esaten zuen, bai, bazkaldu nahi dut, eta orduan robot batek hurbiltzen zion goiara. Ezen batzutan dirudi zientzia fikzioan, esan dugu, ordenagailu burmuin ez dakiz zer, baina ezke baitu aplikazio batzuk oso interesgarriak. Eta pizka bat antzekoa ere, nik ikusi nuen prototipo txiki bat, behin, hau dirudi produktu komerziala, baina hau da, iktusa jasatzen dutenak, zer gertatzen zaie, burmuina kaltetzen da, eta orduan galtzen duten mugimendua emagun besoaren zati batean. Baina berez, besoa ongi dago. Orduan, antzeko teknologia batekin erabiliz, badute, bueno, pues, robot antzeko bat, bueno, kasu honetan eskuan, eta egiten dutena da, bueno, orain pentsatu nahi duzula eskua itxi. Hori pentsatzen aldut, ni puntzatzen aldut eskua itxi nahi dudala itxi gabe. Eta, claro, ezin dute itxi, zen konexio hori nolabait dago gaizki burmuina ez duelako funtzionatzen eta bar, baina honekin lortzen dutena da, pentsatzen duten nahi dutela itxi, robotak izten die eskua, eta badirudi, hau errepikatuta, lortzen dutela konexio berriak egitea. Bale, orain berriro, gaia pizka bat aldatzeko, hau segurazki ezagutzen duzu edenek ere, interneteko denda virtual gehienetan, denda edo portalak, bideoak eta bar, bada gomendatzen dizkigute gauzak, hartzen naiz YouTubeen, ikusi gero hau, ikusi beste hau, erosten badu denda batean, erosten alduzu hau, bueno, hemen aukeratu dut irudikatzeko portal bat dela besterik gabe voluntarioki sartzeko ematen dut niri ikusitudan bideoak, puntuazio bat eta bar, eta horren arabera aholkatzen dit. Hau ere da teknologia bat, sare neuronaletan oinarrituta, zure profilaren arabera aholkatzen dizut gauza bat edo beste, erabiltzen alda ongi, kasu honetan bezala, edo, badakigu, batzutan nahi dutena, enpresa bat baldin badut, nahi dut zu egotean nire aplikazioan behin eta gehiago, eta bar. Baina, horregatik aukeratu dut hori. Gehiago ere badugu irudien analizia, ere aldatu dela asko, orain dela urte pila bat, aztertzen ziren ertzak ero egin behar zen, orain sare neuronalak egiten dute asko azkarrago, baina, hemen adibidez, etorkizunean izango badugu kotxe autonomoa, edo bakarrik laguntzeko gidatzen ari nahi zenean, kontuz, hemen motelo goio behar zara. Badugu adibide hau. Zer gehiago bat nuen. Hemen, hau da, nire taldeko lankide batek egin zuen proiektutxo bat, ere irudien analiziarekin lotuta, eta egin zuen hartu, kuadro ezberdin batzuk, eta ere testu bat kuadroien deskribapenarekin eta ezaugarriekin. Han pasatu zuen, sare neuronal batetik, eta gero bukatu zuen hori pasatzen logika lausora, dela gure taldean egiten duguna batez ere. Eta orduan, teknika honekin lortzen dugu, lehen esan duten bezala ere, zerbait azaltzen aldena, zen azkenean sare neuronal bat oso ongi dago, baina emaitza da, hau, ez dakit zergatik.
Eta orduan, sistema honen bidez, adibez, gai zen, esateko zergatik obra bat zen autore batena, kasuetan edo Van Gogh edo Gogenena, ezaugarri batzuetan oinarrituta. Nik ere ez dakitze aski nola dagoen egina, baina realismo berria baldin bada basua eta post-impresionismoa baldin bada tartekoa, bueno, pues orduan dirudi dela Van Gogheko obra bat. Vale, orduan hau azaltzen alda. Eta hori, badu garrantzi asko, zen daude modelo asko ez dutela gaitasun hau. Eta, ja, bukatzen joateko, badago ere hizkuntzaren ulermen, bueno, lan pila bat, segurazki asko erabili dugu, inkluso mugikorrean eta bar, eta zen, bueno, aukeratuko dut pizka bat ezberdina, ez? Eta hau, ustut Cornelleko unibertsitatean egina dagoela, eta da, txori ezberdinen soinua identifikatzeko, ze txori dago hemen, ze txori dago bestean. Vale, pues hartzen dute, bueno, hemen ja seinale prozesamenduan nigaltzen naiz guztiz, baina, bueno, dira adibidez berdinak, ez? Pintzelada bat eman dut arlo askotan, eta hori nahi nuen esan, adimen artifiziala dira teknika asko laguntzen digutenak egunean, eta ez bakarrik sortzailea. Orduan, pues, baldin baduzue... Horrengoa datorkiguna, Urtzi Orriozola, eta bera hitz egingo dugu Libre Translate itzultzaile neuronalari euskara irakatsi diogu. Eskerrik asko. Bueno, ezertan hasi aurretik eskerrak eman dizkiote bai UEuri eta baita kodesintasi ere aukera hau emateagatik. Ni ez naiz aditua adimen artifizialean, baina, bueno, esan dezakegu aritua baietz, eta, bueno, pixka bat, ibilbide horri buruz hitz egitera etorri naiz, bueno, aukera bat sortu zitzea delako, eta, bueno, esplotatu dudalako, ezta. Orduan, bueno, esan dudan bezala, abentura baten hasiera izan zen ertzat, ni informatikaria naiz kodesinta zen, webguneak eta garatzen aritzen gara, gehien bat. Horretaz gain, Gamer Ontxia bideojoko zale elkarteko zuzendari hori eta elkarteko bazkidere naiz gaur egun, hor daukazue begira bat emateko, hainbat bideojoko euskarara itzultzen eta aritzen den elkarte bada. Abraska taldeko partaide ere banaiz, bueno, Fedi Bertsoa, software librea eta euskara uztartzen dituen talde bada, bueno, Mastodonen eta ibiltzen mazarete ikusiko zen duten. Eta, bueno, pixelfed.eus instantzia martxan eta mantentzen duen administratzailea naiz, ezta. Eta, bueno, horretaz gain, astro argazkilaritzan ere afizionatua banaiz, eta instantzia horretan nire profilean sartzen baldin bazarete, ikusiko dituzue, bueno, atera ditudan hainbat argazki, ezta. Eta zergatik aipatu dut hau, bueno, bueno, argazki hauek ateratzeko erabili nuen erramienta Nina izena duena, itzultzerakoan sortu zitzaidan behar batetaz, eta horrek eragin didan ibilbide batetaz hitz egitera etorren izelako, ezta? Hau da, argazkiak ateratzeko erabiltzen dudan aplikazioa, ikusten duzen bezala ingelesez dago, baina horretaz aparte, hizkuntza nagusienetan ere eskuragarri dago. Eta zer dauka honek berezia, software librea dela, eta itzuli daitekela edozein hizkuntzatara, euskara ere bai. Baina, hainbat oztoporekin edo topatu nintzen, ezta, itzulpen esaldi asko ditu, horietako asko oso teknikoa dira, segurazki hitza edo kontzeptu asko euskaraz asmatzeko egongo dira, beste batzuk ingelesez utzi beharko dira. Eta, bueno, ikusi duzuen bezala, sarago askotan nago sartuta, eta denbora gehiagez itzulpen hau euneko eunean horraritzeko, eta, bueno, automatizatzea pentsatu nuen, informatiko nire buru horretan. Orduan, crowding plataforman zeuden itzulpen hauek, baina, bueno, nik itzulpen horiek Weblate,
online plataforma librera ekarri nituen etxera, han olako automatismo batzuk eta egin ditzake dalako, eta lanketa berezi bat egin dezake dalako. Eta ez hori bakarrik, gero itzulitako horiek itzulpen horiek etxean gordetzen ditu dalako, eta ez daudelako externalizatuta, zertarako, gero itzulpen horiek jakintza hori etxean eukitzeko, ondoren esplotatu ahal izateko, ezta? Bere garaian ez nekien garbi zer egin behar nuen, baina bai mantendu behar nituela. Eta, gero azalduko dizudan moduan, bide berri batzuk edo aurkitu ditut. Orduan, itzultzaileen neuronalak eta zer diren hemen ez naiz hasiko azaltzen, oso azalpen zabalak eta zehatzak eman dituzte. Eta, merkatuan hainbat daudela dagoeneko ere esan dute, Google Translate, Amazon eta bar, eta bar. Eta, esan den bezala, batzuetan euskarak badu lekuren bat, baina orain arte ez ziren oso kalitate honekoak, orain askoz hobeak badaude egia esan, baina, aparte, badaude baitare beste delako gure gertura, kalidade honekoak lortzeko gertuago aurkitu beharko genituzken proiektutara jo beharko nuke, ezta? Adibidez Batua Euskadi.euseko itzulia, Elia, eta bar, ezta? Eta hasiera batean, igual, horietan pentsatu nuen, baina sistema horietan, apiak eta behar dira, eta, ez nengoen preste itzulpen horiengatik ordaintzeko, orduan, pentsatu nuen, hasi nintzen begira, software librean, oinarritutako itzultzailerik edo, horrelako itzultzaile automatikorik, zegoen. Eta, gainera, nik etxean neukan weblate horrekin bateragarria baldin bazen, izugarrizko abantaila, ezta? Integrazio guztia egin, eta itzulpen horietan laguntza ederra izango nuen. Libre Translate aurkitu nuen, eta aurreko baldintzak betetze zituen, alegia software librea da, weblateekin bateragarria, baina ez zukan euskarako modelorik. Orduan, Libre Translate barkatu, ezautzen ez duzuen entzako, horrelako tresna bada, web edo API bidez erabili daitekena, eta Google Translate edo bestelako tresna bezala, sartzen duzu oinarrizko testua eta itzulpen bat ematen dizu hizkuntza desberdinetan, ezta? Esan dudana, sare neuronaletan eta oinarrituta dago, eta ingelesezko modeloa erabiltzen du hizkuntzen artean pivotatzeko, alegia, zu galegotik euskarara itzuli nahi baldin duzu, lehendabizi ingelerara itzultzen du, eta gero ingeleratik euskarako modeloa erabiliz euskarara, bale? Eta ikusi dudanagatik bintzat, modelo hauek sortzeko datu sorta libreak erabiltzen dira. Ez daukat ziurtatzerik, ez daukat horretarako jakintza nahikorik, baina esango nuke hala dela. Orduan, abentura zarea naizenez, erabaki nuen Libre Translateeko modelo, euskarazko modeloa sortzen hastea. Horretarako aurkitu nuen dokumentazioa, software librea da, eta hainbat tutorial eta zeuden, etxean hasi nintzen praktika batzuk eta egiten, asko jakin gabe, baina pixkanaka, gaian sakontze joan nintzen, Opus proiekt delako batetik euskarazko 12 milioi esaldi libre aurkitu nituen, eta aurkitutako korpus libreik handiena izan zen, ingelesetik euskarara, eta zergatik hartu nuen hau, lehen esan dudan bezala, Libre Translateek ingelesa erabiltzen duelako hizkuntzen arteko itzulpen hori egiteko, ez? Orduan esan nuen, lortzen badut ingeleratik euskararakoa eta euskararatik ingelerako bi modelo entrenatzea, Libre Translateek eskuragarri dituen beste modelo guztiekin, adibidez galegotik euskarara edo gazteleratik euskarara edo bestelako itzulpen batzuk lortuko nituen. Banekien bidean galera bat egongo zela, ez da berdina gazteleratik euskarara zuzenean itzultzen duen modelo bat eduki edo horrelako bat edukitzea, baina orduan 10 bat eurorekin 12 ordu gau bat eta 1 bat gigako makina bat alokatu nuen sarean eta modelo bat
lortu nuen, ingelesetik euskarara. Prozesu osoa blogak euseko nire blogean dukazue idatzita, ni ikusi nahi duzu. Eta ze sorpresa, modelo hau argitaratu nuenean, libre transliteko garatzaileak justu, esan zidaten beraiek ere ari zirela modelo horiek sortzen, interesa zeukatelako. Eta bi modeloa konparatu genituen, eta beraiena hobexeagoa zela konturatu ginen. Eta aste batzuen buruan gainera, alderantzizko modeloare sortu zuten, euskeratik ingeleserakoa. Biak libre daude eta horre jarritako loturan lortu ditzakezue. Ni badazpa ere etxean sortutako hori publikatu nuen Hugging Faceen, nahi baldin baduzue, lotura horren pean dukazue. Eta, horrelako itxura bat izango du, dauka, eta horrek ikusten zuen, ingelesetik euskarara itzulitako, uste dut hau Wikipediako testu bat dela, bai? Eta ze erabilera izan ditzake honek, lehen esan dudana, ez da, webleiten integratzen baldin bada, webleiten bertan, hau da ninako interfeizeko esaldi bat, azpian iradokizunak egiten dizkizu, eta zuzenketak, eta zuzenean. Honetarako, weblate instantzia bat, eta libre translate instantzia libre bat martxan jarri behar izan dituen, da bienen arteko komunikazioa dago. Ze gehiago, Mastodon erabiltzen duzuenak, beste hizkuntzetan dauden bidalketak edo txioak itzultzeko aukera ematen du. Hau Mastodonekin lotzen baldin baduzu, ni zer dakit, txineraz dauden txioak ez dut esango, tutak edo bidalketak itzultzeko aukera ematen du. Eta hemendik aurrera zer? Itzultzailea hobetzeko gakoa zein da, askotan hemen aipatu dena, ez da? Datu sorta gehiago lortzea, eta kasu honetan, software libreaz ari ganez, eta datu sorta librez, datu sorta libre gehiago sortzea. Hemen ikusi dan bezala, beste itzultzaile komertzialek ere aprobetxatu dezakete, eta nik uste dut denentzako dela onura. Orduan, urrengo misioa nire abintzat hori izango litzateke. Horretarako, gamera ontzian badauka tolako esperientzia bat, repositorio bat ere bai itzulitako bideo-jokuena, eta horiek esplotatzen hastea da nire ideia. Horretarako, tresna bat sortu dut, itzulpen paraleloak diran ingelesetik euskarara itzulitako software fitxategi horiek datu sorta bihurtu izateko tresna bat sortu dut, ezta? Po2 dataset izena jarri diot, eta kodigo irekian librea da, nahi duenak ikusi eta ekarpenak egiteko. Eta horretaz aparte, honetan ari ginela bat eta beste, aurrekoan euskara bilduan, gaur ere bai, taldetxo bat sortu da, itzune izena jarri dioguna, itzultzaile neuronala, eta, itzultzaile hau hobetzeko, lanean ari garenak, edo ideiak behintzat partekatzen Telegram bidez, bai? Eta, beste pauso bat izango litzateke, Libre Translate honen instantzia komunitario bat, edo martxan jartzea, ez da? Denontzako eskuragarri egoteko, Google Translate bezalako bat, baina librea. Eta, hemen ikusi dezakezue gamerontxiaren bideo-jokoen errepositorio bat, hau hasiko naizela esplotatzen, libreak diren jokuekin, eta ezer gutxi gehiago. Mi esker, eta, ondorengo saretan aurkituko nauzue, azpian daukazue QR kodea nahi baduzue Telegramen pixka bat kuskusiatu. Urrengoa Josu Igoa, eta bere hitzaldiaren izenburua Idekia. Egunon, bixi. Nik gaur adimen artifizialik ez orokorrian ez dut ida hondirik, eta ekarri dutenak ere ez dut zer ikusirik horrekin. Aplikazioa garatzen abil, azkenengo urtetan, niretzat egin dut, erabilgarri zait, eta aurkeztera etorren ez, zuentzako ere erabilgarri ote den. Zer da?
ordenagailua panel batetik kontrolatzeko sistema bat. Bizati ditu, bat ordenagailuan dagoen softwarea, eta gero horreri aginduak bidaltzen dizkion panel hori bezeroa ditzen diguna. Batzutan, existitzen dire, olako produktuak, batzuk baute hardware espezifiko bat, mugikorrekin ere manejatzen da, ordenagailuan bertan aplikazioa ere bai. Azkenean teklatu batek ere nola funtzionatzen du, ez? Testu editore batean baldin gaude, eta O sakatzen bago, teklatuak O bialtzen di ordenagailuari, eta ordenagailuak O bat idazten du. Ino, kontrol eta O sakatzen bago, teklatuantzak kontrol eta O, ez du inongo misterioak, baina ordenagailuak interpretatzen du desberdin, eta fitxati bat irekitzeko leiho bat zabaltzen dugu. Honek ere bizati horiek ditu. Nola hasi zen hau dena? Enpresan lanean orduak inputatu behar dire, justifikatu da, zertan ari garen lanean. Eta orduan, Jira erabiltzen dugu, aipatu da hori ere, eta ordu bakoitza ez naiz batera ona, desastre gutxa naiz. Egiten dut, hazten dut, eta gero, aste bukaera aletzen denean, eta inputatu behar duenean aplikazioan bertan, aste lehen goizen zertan, ez dakit. Eta orduan betetzen un erdi asmatua, nahiko buruz eta gezkiet, nitzen gustora egiten nuenakin. Eta informatiko moduan, automatizazio batekin hasi, nahi, lehenengo hori antolatzeko paperian. Desastre horre. Bigarren egunerako utzi nuen. Eta guain bai, saltatu dutela puntu bat. Automatizazioan, komando lerroko aplikazio bat egin nuen, zabaltzen zian leiho bat, ataza honetan aritu naiz. Horrek fitxati batean gordetzen zuen, ze ordutan hasi nintzen, ze ordutan bukatu nuen, eta zertan aritu nintzen, eta gero, aste bukaeran, edo hilabete bukaeran ere, tokatzen zenian Jiran edo tokatzen den aplikazioan sartzea ordu horik, zerrendatuak nituen, txukun, egitazko datuak, ez asmatuak. Pixko bat, arago joan da, kasualidadez, konfinamentu garaia izan zen, interneten ikusi nuen gailu bat, nekina existitzen zenik ere, honentzat, pentsatu, baliagarria izaten alda. Ikusi nituen kasu horik, existitzen direnak merkatuan, streamak ikusiko juze batzuek, egin ere bai. Desente erabiltzen dira horrelakotan, azkean gailu fisiko bat hor ikusten den hau, aipatu izut hardware espezifikoa da, eta hauek mugikorretarako aplikazioa dira. Azkenean botoitxo bat dago, honek eginen luken adibidez, Audacity martxan jarri ordenagailuan, eta irekiko litzeke panel berri bat, botoi desberdinekin, Audacityko ekintza ohikonak eskura izateko. Lastertekleekin edo menuen ibili beharrean, tak. Probatzen ibili nintzen, eta lehenengo gauza, ez da euskaraz. Bat ere, ez da euskaraz, librerik ere, hauetako bat orain liberatu dute, eta espaldi nahiko serio nago kontu honekin, eta erabiltzen dudan software, joku edo denak saiatzen naiz, espaldi derrigorrezkoa, denak euskaraz izaten. Errandakoa, orduan, denak itxiak ziren, bat berriki libre da, ja tren hori pasatu zen, eta ni jazte dut kasurik egiten. Windowsetzat bakarrik, ni Linuxekin nabil, Macentzatera, hori ere kasurik egin gabe, eta ordainpekoak gehienak. Bat, erosi behar da, hardware espezifiko hau, merkenak, 8 botoitxo ditunak, ustut 60 euro balio zitula edo, mugikorreko aplikazio bezeroa mugikorrean erabiltzen dutenak batzuk debaldekoa dire, bino mugatuak 6 botoietara, eta gehiago nahi duzu, takata. Eta probatzeko ez nuen nahi, ez nuen hori nahi. Eta ikusten nuen ere, nire erabilera espezifiko hori, nire lan orduak gordetzeko erabili nahi nuen horretan, integrazio bat ere nahi nuen. Ez nuen nahi bakarrik komandu hori ejekutatu eta kitxo. Nahi nuen nik feedback visual bat izan, botoia klikatuta ero. Lanean ari baldin manitzen, botoia berdia egoteko, eta espaldi manitzen lanean ari, gorrian gelditzeko. Eta orduan pluginak sortzeko aukerak begiratzen hasi nintzen, SDK handiak deskargatu, karpetak ez nintzen, ez zegoen bat ere konbentzitzen nindunik.
Eta, bueno, hau ja, baliabide eskaera, ja, lanek ordenagailuan, ja, bat nahiko aplikazio, eta Java, gainera, aparte, horrek ere eskatzen duenekin, eta honekin, zen aukera ona. Baina, bueno, claro, aipatu duten bezala, jende pila batek erabiltzen ditut, orduan, komunidade handia dago, eta integrazio pila bat programa desberdinentzat. Bino, hori, informatikoak garen enean, eta gauza batek ezpagatu eguneko 110an konbentzitzen, edo konbentzitzen baldin magatu ere bai, guri haitzen dugu, ez? Gure propio sortzera salto egiten dugu, eta poliki urtetan hau garatzen ari du naiz, eta ideki izena duena, esplikatuko izena nondik etorri den, plataforma Windows, Mac eta Linuxentzako dago, euskaraz lemizko egunetik, eta itzultzeko erraztasuna eman dut, itzultzaile moduanek bakitelako zenbat eskertzen den fitxategi bat eskura izatea itzultzeko. Librea kodea GitHuben dago, debaldekoa ez dago mugarik ez direktoriotan ez elementutan, eta batez ere arroena nagona eta hemen orduak pasatuko nituzke hau esplikatzen, baina bueno, ez da kontua. Nik nahi nituen plugin horik sortzeko erraztasunak hemen aplikatu ditut, orduan, nire ustez, eta intentzio horrekin egin dut, plugin bat sortzia da JavaScript fitxaketegi bat hartu eta karpeta batean uztia. Gero, aplikazioak berak identifikatuko du eta botoia klikatzen denean fitxati hori ejekutatuko da. Hori, zen ezpat igual, taller bat edo, nola funtzionatzen duen ikusteko, bino, bueno, urrengorako. Eta software harina, aipatutako lehenoko adibidetan, 300 megako fitxate programa bera da, SDK aparte ere izugarrizkoa zen, eta hau harina da, hor 50 jarri dut, bino, ikusiko dut, deskargatzeko, hauek dire tamainoak, eta hau da, hor idatzi du, ez dut aipatu, Node.js erabiltzen du, hauek exekutagarri dependentzia gabekoa dire, ja hemen barrenean Node bera ere badagolako. Node zuk ekartzen duzu itxetik, zure ordenagailu bat duzu, 112 kakin nahiko duzu. Aldatzeko erraxa, honek hau ere modularran zati bada. Existitzen den zatiak kendu, aldatu, edo berriak sartzeko erraztasuna eman nahi nion. Kontra, ikustu, transparentzia hitzak ez du zentzurik ja, ez? Diapositiba hauen itxura zer da, zuri-zuria, eta kitxo, ez? Editoriare estilokoa. Ez du, nire diseinu gaitasuna ez da nire fuertia. Izena eta logoa nondik datoz? Fijatuko zineten ez, existitzen direnek dek hitza bete, gehienak, eta pentsan, niri ere ez da gutxiko izanen, ez? Eta nahi nuen baita ere, librea do irekia dela erakutsi zuzenean, izenean. Eta ni beratarrezaki, han irekiari idekia, erraten dugu? Denak enkajatu zen. Eta, minio errantak, diseinua ez denez nire kontua, lankide hoi eta lagun bat ere eskatu nion logoa egiteko, eta fijatzen baldin bazarete, hor ate bat dago, idekia. Eta, hortik, hau ja, hori teknikoa. Eta adibide batzuk ekarri ditut bideoan ikusteko funtzionamendua. Hemen dago telefonuan, zirkatzen dut botoi hori, eta ja idazten du izena, pasaitza, eta enter ematen dio, ja, automatikoki. Gutxi? Hori adibidez. Musika aplikazio desberdinetan integratu ere bai, badago. Hau da, Bandcampeko musikak aditzeko programa bat, eta orduan azpiko hau telefono mugikorra da. Eta honekin, pasa, hau ordenagailukoa eta hau telefonokoa. Eta, hori, desberdinekin ere, musika programa desberdinekin, OBS, aipatutako
streamingak eta kontrolatzeko ere prestatu duten, nahiz eta nik ez duten egiten, baten batek erabiltzeko esperantzakin, prestatu nuen, eta hortxeago, sare sozialetan publikatzeko ere bai, txorakeri bada, bino, bueno, proba eta funtzionatzen zule ikusi, klik, eta hortxe, Mastodonen sarrera. Eta, ze gehiago zen hemen? Bai, haure probatzeko inun memori joko bat, panelian bertan. Hau telefonoa mugikorra da, azkenean, telefonoa da pantalla, da, ordenagailuan exekutatzen dena ikusteko erabiltzen da. Eta, hemenan hau, eta hori egiteko kode, bueno, hori, memoria komplikatu xikoa da. Bino, ekintzetako baten kodea ikusteko, hau da. Dire, 64 lerro, eta gehiena editoriantzako informazio hutsa. Eta, hoxen, galderarik, eskerrik asko tortzatit, eskerrik asko animatzegatik batek. Urrengoa, Xabier Jastortza datorrela, esan diete, bai? Eta Paula, bai, azkenan bai. Paula Otavilla, beraikin batera, hau prestatzen, Galder González, Ana Zelaya, eta hau ez dut ezagutzen, Kepa Sarasola. Izenburua, datu meteorologikoak Wikipedian eta Wikidatan. Da zuena gaitza. Vale, esker. Kaixo, bueno, ni Paula naiz eta bea Xabier, eta bueno, nondikan dator lan hau. Bueno, azteko guztiok ezagutzen dugu Wikipedia, egunerokoan erabiltzen dugun tresna bat da, eta, bueno, beste aldetik, klimari buruzko datuak zarean eskuragarri daude, baina ez daude Wikipedian eskuragarri. Eta, adibidez, artikulu batean sartzen baldin bagara, herri baten artikulu baten, klimari buruzko datuak edo grafikoak ez daude. Hori jakin da, lan honen helburua Wikipediako artikuluak klimari buruzko edukiarekin aberaztea izan da, eta horretarako erakunde ofizialek egindako behaketa meteorologikoen datuak erabili ditugu. Horretarako, lehenik eta behin Euskal Herriko estazioen datuak lortu ditugu, eta datu horiekin, lehenik alde batetik estazioak mapan kokatu ditugu, eta beste aldetik Wikipediako artikulu horietan klimari buruzko datu horiek grafiko moduan zertatu ditugu. Eta lan hau aurrera eramateko, erabili dugun metodologia erabili dugu wiki proiektu bat, lehenikan zegoen wiki proiektu bat, eta proiektu honetan Kanadako estazio meteorologikoak mapan kokatzen zituzten. Eta hau oinarritzat hartuz, egin duguna da, datuak lortu ditugu erakunde ofizialetatik, gero datu horiek igo ditugu Wikidatara eta Commonsera, eta datu horiekin informazioa artikuluetan erakutsi dugu, bai estazioen kokapena eta bai klimen grafikoak. Bueno, lehenik eta behin datuak lortzerei dagokionean, bi datu mota lortu ditugu, estazio meteorologikoen kokapena eta estazio meteorologikoen datuak. Datua lortzeko EAEko Euskalmeten webgune erabili dugu, bertan datu guztiak argitaratuta daude modu azkean, eta Nafarroako Meteorologia Agentziatik ere jatsi ditugu datuak. Eta iparraldeko datua Meteo France webgunean daude eta hauek ere eskuratu ditugu, baino ez erabat, partzialki.
Estazio bakoitzeko lehenengo estazioaren koordinatuak lortu ditugu, nun dauden kokatuta jakiteko, eta horrez gain ze kode daukaten, ze izen modu automatikoan edo eskuz lortzen dituzten datuak eta olako xehetasunak, metadatuak izango liatekenak. Eta EAEko kasuan ikusten duzuen bezala bi iturri diferente behar izan ditugu, pixka komplexo izan da honengatik, bi iturri diferente dienez, datu hauek gero bateratu egin behar direlako. Nafarroatik ere beste iturri batetik lortu ditugu datuak eta honek ere gero bateratzea eskatu du. Eta orduan erabaki dugu nola Euskalmetek ematen dituen datua, xehetasun gehiagorekin ematen dituen, parametro gehiago eskaintzen dituen, eta Nafarroakoek gutxiago, lau garrantzitsu ez, baina lau asko erabiltzen diren lau hauek gordetzea estazio meteorologiko bakoitzeko. Eta dira, temperatura maksimoa, temperatura minimoa, eta hileko batez besteko temperatura eta prezipitazioak. Prozesatzeko, esan bezala, estazio bakoitza, meteorologia agentzia bakoitza bere formatu erabiltzen du, eta datua bateratu egin behar izan ditugu. Hau izan da gure zailtasunik handienetako bat proiektu honetan. Gainera, kontuan hartu behar da, estazio batzuetan datu gutxi daudela, adibidez, gerra garaiko datuak eta ez zituzten ematen, kontuan hartu 19. mendetik hartu ditugula datuak 20. menderaino. Nafarroako kasuan, Euskal Herrian aldiz, bakarrik 1975etik aurrerako datua daude. Eta estazio batzuen izenak alatu gindia kontu burokratikoengatik, eta herri batzue estazio ugari dituzte gainera eta hau ere konpondu egin behar izan dugu. Datuak igotzeri dagokionean, bi tokitara igo ditugu, ze Wikipedia nahiko zabala da eta orain plataforma ugari ditu bere inguruan, estazio meteorologikoen kokapena, hau da, estazioen entitate hauek Wikidatara igo ditugu. Wikidata da, Wikipediaren datu base erraloi hori bezala kontsideratzen dena, eta estazio meteorologikoen datuak aldiz igo ditugu Wikipedia komunsera. Hau da, erregistroak, temperatura, prezipitazioak eta datu taula hauek guztiak komunsera igo ditugu. Wikidatara igotzerakoan erabili ditugu Wikidatako parametro batzuk hauek identifikatzeko eta gero bilaketak errazteko. Eta komunsera igotzei dagokionean, hemen ikusten duzuen zeigo dugun. Estazio meteorologiko bakoitzeko, beraien temperatura, prezipitazioak eta horrelako datuak. Nafarroan berdin eta iparraldearen kasuan, ez, ze iparraldean egin duguna izan da, estazio meteorologiko bakoitzaren kokapena hori igo, baina gero beraien erregistro meteorologikoa ordainpekoa dienez Frantziako gobernuak ez ditu askatzen, hori izan dugu igo. Eta erakusteri dagokionean, erakutsi ditugu bi modutan gero Wikipediako artikuluetan datu hauek. Lehenengo, sortu dugu mapa interaktibo bat erakusten duena Euskal Herri osoan nun dauden kokatuta estazio meteorologikoak, puntu gorri bakoitza estazio meteorologikoa izango litzateke, eta interaktiboa da, ze Google Mapsen bezala gero posible duzue klikatu toki bakoitzen eta jakin beraien informazioa. Eta mundu mailan hau jende gutxik egin du, guk egin genuenean bakarrik Kanadako estazio meteorologikoa zeuden igota Wikidatara, eta gero guk egin eta gero Frantziakoak eta Italiakoak ere batu zaizkigu. Orduan esan nahi du, neko aintzindari izan dela gure lana, zentzuntan. Gero egin dugu ere artikulu bakoitzeko, hau da, herri baten artikulu bakoitzeko, haren progresio klimatikoa grafiko baten adirazi. Adibidez, Usurbilgo edo Urnietako artikuluan, euskarazko Wikipediako artikuluan, hor jarri zen mapa 1975etik adibidez nola aldatu den temperatura edo prezipitazio kopuruak, ez? Baina, suerte txarra eduki genuen, eta justu hori egiteko grafiko komplexuago batzuk eta politago batzuk jartzeko luzapena desgaitu egin ziguten Wikipediatik. Hala ere espero dugu konponduko dutela laster eta egongo dela eskuragarri. Eta holako grafikoa ikusi daitezke gaur egun euskarazko Wikipedian. Erabilitako tresnak hausiak izan dira. Hemen azpimarratuko nuke Python erabil dugula asko, halako kontuak egiteko asko erabiltzen den lengoaia bada informatikan. Eta hemen pixka geratuko naizela ze ondorio ateratzen ditugun honetatik, eta da aldaketa klimatikoa aztertzeko gure ustez lan honek balio izan dezakeela. Ze eman dugu aukera datu base baten, Wikidata bezalako datu base ireki batean, modu erraz baten Euskal Herri osoko administrazioen muga horiek gaindituta datu meteorologikoak eskuratzeko dozeinek. Eta gainera,
datuak ez dira gutxi, 200 estazio inguru dira, eta 21 urte bildu ditugu, 2000 batetik 2022 datu guztia baditugu, eta gainera Nafarroaren kasuan lehenagoko datuak ere eskuratu ditugu 20. mendekoak. Eta nahi baduzue, azalpen luzeago bat edo irakurri, emendakazu artikulua, wikimedia.eusekoa, hau da, Euskal Wikilarien Kultura Elkarteko webgunean dagoena, eta hemen nahiko nukena azpimarratu da, informatikariek egindako lan bada, askotan Wikipediak pentsatzen dugu artikuluak idazte bakarri dela, eta horiek osatzea, baino nik uste ere informatikariok badaukagula aukera han aportazio bat egiteko, eta bertako edukiak ikusgarriago edo aberatsago egiteko. Eta etorkizunari dagokionean, esan bezala Ipar Euskal Herriko datuak ez ditugu bildu, horiek ez daudelako modu azkean utzita, ordainpetako dielako, eta hortaz gain posibleko liatek ere esploratu beste tresna batzu grafikoa sortzeko, adibidez Vega eta Vega Lite gramatika deitzen dienak, eta Warming Stripes bezalako grafiko hauek orain ematen du Wikipedian nahiko modan daudela. Eta hausi izan da aurkezpena, eta galderik balin badaukazue, erantzungo ditugu.